Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki, jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoiuz. Jainko jauna, Kantorboriko San Agustinen predikazioaren bidez, Ingalaterrako herriei evangelioaren argia eramanarazi zenien. Ikuzu, bere lan apostolikoa dela eta Elizan beti bere indar hori mantendu dadila. Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin jainkotarrek bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Egun haietan Paulok esan zien Efesoko Eliza arduradunei. Zaindu itzazue zuen buruak eta hartalde osoa. Honen zaindari jarri zaituzte eta Espiritu Santuak. Larratu ezazue jainkoaren Eliza. Harek bere semearen odolaz eskuratu zuena. Badakit ni joatean hartaldeari barkatuko ez dioten otso amorratuak sartuko direla zuen artera. Zuen artetik ere irtengo dira batzuk, irakatsi okerrak emanez. Ikasleak haien atzetik eraman nahirik. Zaudete erne bada, eta izan gogoan 3 urtez gauta egun aspertu gabe aritu naizela, negar malkoz zuetako bakoitzari aholkuak emanez. Orain, jainkoaren eskuetan eta haren hitzaren babesean uzten zaituztet. Harek badu ahalmena Eliz elkartea eraiteko eta sagaratu guztiei oinordekotza emateko. Ez dut inoren zilarrurerik, urrerik edota jantzirik nahi izan. Ongi dakizue esku hauek irabazi dutela niretzat eta nirekin direnentzat beharrezko guztia. Denetan irakatsi izan dizuet, horrela lan eginez lagundu behar zaiela behartsuei, Jesus jaunaren hitzaile gogoratuz. Zorion gehiago dago du emateak hartzeak baino. Hitzaldi amaiturik, belauniko jarri eta otoitz egin zuen beste guztiekin batera. Denek negarrari eman zioten eta Paulori lepotik helduta musu ematen zioten. Nahigaberik handiena gehiago ez zuela ikusiko esateak eman zien. Gero ontziraino lagundu zioten. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guziak egin alaitzu haren nahian. Zoazte pozik haren gana gora eta gora hari kanta. Kanta jaunari lur guziak egin alaitzu haren nahian. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek begiak zerura jaso eta esan zuen, aita santu horrek, zaindu itzazu zure ahalmenaz zuk eman dizkidazudanak hauek, bat izan daitezen gu bat geran bezala. Hauekin izango naizen bitartean, nik izan naizen bitartean, nik zaindu ditut zure izenean eman dizkidazunak. Hauen ardura izan dut, eta ez da bat ere galdu behar zena baino. Horrela, liburu santuek zioena bete da. Orain ordea zugana noa.
Hau guztia, oraindik munduan nagoela esaten dut, nire poza haiengan izan dadin, eta bete-betea izan dadin. Zure hitza eman diet, baina munduak gorroto die, mundukoak ez direlako. Ni ere mundukoa ez naizen bezala. Ez dizut eskatzen mundutik ateratzeko, gaiztoengandik gordetzeko baizik. Ez dira mundukoak, ni ere mundukoa ez naizen bezala. Sagaratu itzazu egiaren bidez. Zure hitza da egia, ni mundura bidali ninduzun bezala, nik ere mundura bidali ditut. Eta hauengatik sagaratzen dizut nire burua. Hauek ere sagaratu ditzazun egiaren bidez. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusen revelazioa, hau da, Jesusek erakutsitakoa, iturri bakarretik, berarengandik datorkigu, baino iturri horrek baditu bi bide bezala. Eta doktrinak deitu izan ditu, Jaungoikoaren hitza, idatzia, edo liburu santuak, eta tradizioa. Bi bide horiek ditugu, Jesusen errebelazioa ezagutu ahal izateko. Liburu santuak garbi daude zein diran, alde batetik, itun zarra dugu, guretzako Jainkoaren hitza da, eta Jesusen garaian ja existitzen zen, eta berak ere eman zion halako autoridade hori, berak aipatzen zuen Jainkoaren hitza bezala, eta guk ere horregatikan itun zarra ikaragarri estimatu behar dugu. Eta gero itun berrian agertzen zaizkigu lau evangelioak, eta horietan kontatzen zaizkigu Jesusek egindako gauz asko. Eta horietatik aparte ditugu apostoluen eginak, oain Paskualdian irakurtzen ari geran liburua, gero gutun apostolikoak, San Paulo, San Pedro, San Juanenak, gero baita ere badago beste bat, Ebertarrei idatzitako eskutitza, eta ez dakigu seguro zein da beren egilea, eta gero Apokalipsia dago baita ere Bibliako azken liburua. Hoi izango litzateke errebelazio idatzia bezala, idatzia dagoena. Baina gero ahozkoa ere badago, tradizioa esaten zaiona. Hori zailego da, jakina, ez baita hitzak ematen ditu, askotan haizeak, baina baditugu zenbait gauz, esate baterako gaurko lehenengo irakurgaian agertu dena bezalakoa, Jesusengandik oso gertu zeudenek idatzitakoak. Horregatik oso importanteak izaten dira lehenengo eliz gurasoak, Santos Padres de la Iglesia, esaten dena erraderaz, aurrena guraso apostolikoak, gero hor, hau da, apostoluengandik oso gertu egondu zirenak, gero bestelako aurreneko mendetan izan duziran alako pertsona importante batzuk, eta haiek oso gertutik ezagutzeko aukera izan zuten, eta haiei ere ahoz aiatu zitzaizkien gauz asko. Esate baterako, apostoluek beren eginkizunean jende askori kontatu zizkioten Jesusek esandakoak, eta horietako batzuk aiatu zaizkigu beste modu honetan. Eta esate baterako, hau liburu santuetan agertzen da, baino evangeliotan ez. San Pablok, gaurko lehenengo irakurgaian, Efesotarrai esaten die, akordatu Jesusek esaten zuen bezala, hau da Jesusek esaten zuena, eta esaldi polit bat esaten digu, oso balio handia daukena guretzako. Poz handiagoa dagoela ematean, hartzean baino edo jasotzean baino, hau da, guk norbaiti favore bat egiten diogunean, premian dagoen bati laguntzen diogunean, behartsu bati limosna bat ematen diogunean, triste dagoen norbait konsolatzen digunean, poza handiagoa hartzen dugu, Jesusek ala erakutsi nahi izan digu, hori egitean, hori jasotzean baino. Eta poza handia hartzen dugu, triste gaudelarik norbaitek laguntza ematen badigu, edo goseak badin bagaude eta janari ematen badigute, edo behartsu gaude eta diruen premian eta bakarren batek laguntza bat ematen badigu, limosnatxo bat, guk poza handia hartzen dugu. Baina Jesusek esaten zuen, ohitura zuen esateko, poza handiago hartzen dela ematean. Eta esaldi hori ez da behin ere agertzen evangeliotan. Inongo evangeliotan ez da agertzen, baina San Pablok aipatzen die Efesotarrei gauza jakina bezala. Hori da pixkat ejemplo bat beste esaldi batzuk.
guraso apostolikoak edo beste eliz gurasoen idatzietan agertzen direnak tradizioen bidez aiatu izan direnak horrera. Horregatik hitz oso politak dira, gero ikusten da baita ere, lehenengo irakurgai hontan ze giro politia zeukan. Paulok esaten du beste gauz bat, lehengoan ere agertzen zen, berak lana egin izan zuela. Pentsatu behar dugu, garai hartan komunidade seguru asko oso behartsua izango zela, eta gero gainera nahi zieten beste behartsuei lagundu, eta Pablok lana egin zuen. Berak tienda kanpainak egiten zituen, edo tienda kanpainak egiteko egin behar ziren lona oik edo tela oik berak prestatzen zituen, eta lan hori egin zuen 3 urte horietan beste ere laguntzeko, bere gastuk eta patu, eta gainera behar zutenei laguntzeko. Eta hori aipatzen du ere gaurko irakurgai hontan. Eta gero danak triste, garai hartan ez zegoan gaur egun bezala, ez zegoan WhatsAppik, ez zegoan oain pandemiekin ezagutu ditugun edo deskurritu ditugun Zoom eta Skype ezagunagoa zen eta Meet eta gauza guzti horiek ez zeuden. Eta norbaitek Efesotik alde egiten bazun Jerusalemera edo Erromara, San Pablok bezala, aukera bakarra zen eskutitzen bat bialtzea. Baina hori eskribituta euskalo noiz eta euskalo nola aiatzen zen tokietara. Gaur egun askozaz ere erresagoa da, eta viajeak egitea ere, etzan garai hartan oso komplikatua zen, jende asko hiltzen zen, edo etzan aiatzen, edo bidean lapurrak eta arkitzen zituen, da oso zailtasun handiak egoten ziren. Baina oso polita da zen maitasuna agertzen dien Pablok Efesotarrei eta Efesotarrek baita ere Pablori. Eta bukatzeko gaurko evangelioan entzun dugu Jesusek eskatzen diola aitari bakar bat ere ez dadila galdu. Eta horrek adierazten digu jangoikoaren borondatea dela denon salvazioa. Jangoikoak ez du kondenatzeko borondaterik, bere borondatea salbatzekoa da. Barkatzekoa, maitatzekoa, horrek ez du bere justizia bukatzen, jangoikoa justoa da, baina justizia hori ulertu behar dugu baita ere errukiarekin batera. Hau da ez, askotan gizakiok justizia entenditzen dugun bezala, halako zigortzeko helburu batekin eta gaizki egin duenak patu zala, eta jangoikoaren justizia askozaz ere sakonagoa da. Esan genezake maitasunez eta errukiz betea. Horrek ez du esan nahi, justoa izango ez denik, baino bai gure justiziaren ezberdina dela. Batez ere bere helburua beti mesede egitea, salvazioa ematea, zoriona partitzea delako. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu oso bereziki. Gure garai hauetan triste dauden guztien alde. Jangoikoak eman dezaiela indarra, eman dezaiela bizi poza. Eskatuko dugu, baita ere, bakarrik sentitzen diren guztien alde. Jangoikoak ere eman dezaiela indarra, eta lagun urkoarengan ere laguntza aurki dezatela. Hartu aita zerukoa, Jainkota jaun betikoa, onartu gure eskaintza, ogia eta ardoa. Senideok egin dezagun otoitz, guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Onartu jauna sakrifizio hau, zer horrek nahi izan duzu guk zuri eskaintzea, eta eukaristia honen bidez, intzazu guk zure salvazioa iristeko gauza izan gaitezela. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin, eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle,
Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospe eta hitza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afabondoan berdin kariz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, haude guok berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta sabamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, San Agustin kanturberikoa, eta apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldi eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu errebetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizela, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri.
Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna. Errukizak izkigu, Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna. Errukizak izkigu, Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna. Emaiguzu pakea. Una hemen Jainkoaren bildotsa ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Egin dezagun otoitz. Misterio santu hauetan parte hartzeak jauna, gure santutasuna handi erazi dezala, eta gure pekatuetatik garbiturik gero eta hobeki prest egon gaitezela zure doaiak hartzeko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela Jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak Jainkoari. Ama maite Maria, egiguzu lagun, zure bitartez Jesus ikusi dezagun. Zure bitartez Jesus ikusi dezagun.